batzuet hartzaintza. Hau da, neunaz, bihotzari ez nimoten. Dago inoa, beran bihotz favorizua. Hartzaintza motak Euskal Herrian. 3 hartzaintza mota dazte. Transhumantzia handikoa da transhumantzia mistoa edo bordagoa. Lehenengo esplikatuko zuen transhumantzia handikoa. Nafarroako Ipar Pirinear bailaran burutzen da. Raza Navarra da. Pirineoko larretatik Bardenaderrean eta Nafarroako Erriberara transhumatzen ez. Adibidez, Ronkaletik Bardenaderrean edo Nafarroako Erriberara. Honek hartzek, da hartzainak egitxetxu ez, mendiro igoeran da bai bajatu eran, 140 kilometro. Hon, transhumantzia erdikoa. Hau, Bizkaizen, Araban, Arabako ipar-mendebaldien Gipuzkoan, Nafarroako ipar-mendebaldien burutzen da. Honek, hartaldik, mendiko larretatik kosta ingurure bajatzetxu ez. Gero, kosta inguruko larritan negoten diz, negu pasagoetan maiatzan hasiera ingururat, gero barriro mendizitare joten diz. Transhumantzia mistoa. Latxa arraza egoten da honetan, gehiagetan. Adibidez, bastan bailaran eta bidazoan egiten da. Honek, hartze, beste hartaldi baino txikize biseten diz, 60 bat ardiaz gitxi gora bera. Kostako basarreztan iztetxu ez negu pasetan, da bertako jaubiek edo morroi basarriko bigarrak egiten dugula, basain du itxetxuz. Hon, ardi arrazak eta zeu arrazak. Euskal Herrian bi arraza bere izten diz. Latxa, Euskal Herriko arraza da. Batzuk buruzuz eukitzen dabe, da ardi muture zuz editziak, da beste batzuk buru bat zeukitzen dabe, da ardi muture editziak. Lana bat zeukitzen daben ardizek gitsi zen diz. Bada, bariatute bat, bere umiek adarrak egutxetxu ez, da horreri deitziak adardunek edo arakatzak. Honen ardizen ez nire erabiltzen da gaztaitek gatzatu itxeko. Da, beran bihotzak eskatu itzen da holan, arategizetan da familiuko. Da, biharrena, arraza Navarra, larreta egoera klimatikutan egoten da, gehizen okelako balizot, da beran hirie merke saltzen du. Da ez nire asko moten dugu da, horreaz ez niaz erronkaleko gazte egiten da. Hon, hartzainak eune funde, eune etorre segitzen dabe. Eune arditxu orduko jaiki egiten da ardizek gortan sartzetxuz, da gero eitzatze ez ni batu. Gero eitzen dugu berako saldu, da ez niaz gazte egiten hasten da. Gero gaixori duzen ardizek eitzetxuz saldu, da ez niaz gazte egiten hasten da. Gero gaixori duzen ardizek eitzetxuz sendatu, da gero bazkaldu izan du. Bazkaldu eta gero siesta txiki bat. Da, gero siesti inde gero txaolak konpontzen hasten da, txaolak apura konpontzetxuz da txarrezeri da oiueri jaten demotetzen. Arratzalde amaieran barriro egiten dago esni batu, da iluntzin, afadute gero, gaztaien barriro da gero era. Ekainen bukaeran, hartzeri lan nire baitxetzen da horretako beste hartzain batzune laguntze ukitzen du. Da negun, bihotzak hasten jaizoten, da hartzainen lanak gogorra ukizeten da. Hemen, on gaztagintza. Ondaga, 4.000 urte, menditxi bajatzeko hartzain batek, ez nire sartuan bihotz baten urdailien. Da, aieusanin kosta ingurure, ez nire hasi zan hartzen, da ikusi gogortu inzala. Da hortitxik etorri zan
hortixik asmauen Gazteia. On Gazteia itxeko pausue. Haitzetxue sortzek inguruen hartzek eta kortan da sartu da gero bilotza eukizan hartzek egoten diz aparte beste korta baten da horre itxak niri batzuk. Hartzek tiboi baten antzekun egoten diz esni batzeko pentsu jaten. Da hartzek tiboi gura eskarretik egoten diz da eskumatiba jatu. Da hemen tiboi guen batek pintxetze errutan esni batzeko tubuek da beste batek kendu. Gero, Gaztaia itzen da, esnie gaztategire egiten da lehenengo esnik garbitzu itzen da. Gero, temperatura egokitzen daunien, kuajo hori botateiako da gogortu itzen da. Da ero, sartzen da, olako honetan, sartzen da formi moteiako. Da ero, azkenik, molditan ipintzen da Gaztaia, apurrate formi hartzeko. Galderarik, zelan esan Ulertu zuen zelan etxen da Gaztai? Ulertu zuen? Tio bigun ardixak, esan dau? Nun esan dago goten dile ardixak? Hoxe, esan dau. Aşağı